Andoainen gaude, kokatzen geha Leitzarango bailaran. Leitzarango bailara, Andoain, Bilabona helduain eta Berastegi gartzen ditu bailara guztia, eta gero Nafarroakin bai lotura egiten du. Leitzarango turismo aktibo gune hau, Andoainen esan dut kokatzen dela, Donostialdea eskualdean, eta Leitzaran bailara honen nolabait aberastasun naturala eta kulturalak esango lituzke dira, ez? 1985ean biotopo estua izendatu zen, eta gune honetan turismo aktiboko gune bat jarri da, ireki berria da, eta Otita Parken kokatzen da. Otita Parke izango litzake nolabait abia puntua, ez? Parke honetatik abiatzen dira, hemen eskaintzen dira produktuak edo paketeak, ez? Whatever tomorrow brings, I'll be there. I'll be there. So if I decide to waver my chance to be one of... Leitzarango gune aktiboan gaude, eta guk hemen bide berdea lantzen dugu eta hor ekintza desberdinak egiten ditugu. Badaukagu bizikletak alokatzeko aukera, baita ere, bizikletak hartuta gure gida batekin zeharkaldiak egitea, eta badugu ere bai, senderismo gidatuak egiteko aukera. Gero ere, baditugu beste eskaintza batzuk, azkenean bide berdea 22 kilometroko iraupena dauka, orduan gure eskaintza bat izango litzateke hemen Otietan gelditu, gure ibilgailu batean Leitzar arte igo eta bakarrik etortzeko bidea egitea. Azkenean handik hona aldapa bera da eta orduan errazago egin daiteke ekintza. Eta azkenean hori ekintza izango litzateke familia guztiarentzat. Informazio gehiago nahi baduzue, baditugu web orri desberdinak, bat izango litzateke leitzaran.org eta bestea urbimila.com. Orain bide berdean gaude, eta orain gaude Otietako tunelean sartuta. Azkenean Gipuzkoako tramoko tunel luzeena da, eta bide berdea oso polita da bizikletan ibiltzeko, zeholako tuneletatik igaroko dugu leku askotan. Así que animatu zaitezte.